Baionan argitxoen askatzea biagaratxean eta mundua berriz ere, arratsaldean Olentzero eta Maridomingi Lapurdiko hiriburura helduko zaizkigu. Hauek eta bertze zonbait proposamen gure emankizuna bururatzean. Historian, Isabel Etxeberria idazleak Margarita Nafarroako erregina liburua gertu du bisolas berehala Urruñagarekin. Eta bertzalde, mugaz gaindiko 52 proiektuk 18 milion euroko diru laguntza eskuratuko dute Europar Batasunak ematen dituen Poktefa funtsetik. Arratsalde onainoatik ikusten duzu, gu beti eskuin eta ezker ibiltzen garela, erreportaiak aktualitatea aipatzeko ongi etorri deneri. Mugaz gaindiko hainbat proiektuk 18 milioi euroko finantzamendua lortu berri dute Europar Batasunak ematen dituen Poktefa funtsen baitan. Pirinio Atlantikoetako departamenduak bultzatu ditu egitasmo gehien, Akitania berria eskualdearekin elkarlanean. Egun eta 13 dosier bazen lehen komite de programazioa hortan, eta horietaik 52 izan dira lotuik eta horiek izigarria dagoentako, eta nahi duerane transfrontalierak badira bere indara heben eta hoi behar duko jarraiki eta gogortu. Bost ardatz nagusi dituzte. On voit que dans ce programme, 5e génération de Poktefa, c'est la première fois que les priorités environnementales... Ekologia, lehen aldiz gehien diruztatutakoa, berrikuntza, kultura eta turismoa, lana eta berdintasuna. Adibide batzuk aipatzearren. Kintuan barnak ekarten dina, Nafarroaikina nahi dala lanean, Aruñako projeta, UPP-ak projet sumait baliatutu, AgriPower, fotovoltaika eta uste dut projet ederatira. Et justement pour construire cette vision d'aménagement durable du massif de la Rune. Edo Larun mendiko berrantolatzea jasangarria izan dadin ingurumenarentzat. Poktefa 2021-2027 programari dagozkion laguntzak dira honakoak, eta beste deialdi batzuk ere etorriko direla iragarri dute. Margarita Nafarroko erregina liburua aurkeztu berri du Isabel Etxeberriak. Joana Albreten amazenak idatzitako 3 antzerki euskaratu ditu idazle urruñarrak. Erdiaroko garaiari begirada bat bota eta Nafarrokoa bilakatu zen Angulemeko Margaritak antzezlan profanoak idatzi zituela ohartu da Etxeberria. Hain zuzen, kulturari eta sorkuntzari tokia eskaini ziola jakindu. Horrek badu interesaz eta pixka bat gure ganat ekartzeko, tresna biziki interesgarria izaten da, garaia, pizkundearen garaia konprenitzeko, gako ederrak baitira, eta ikusteko, 5 mende horietan, azken finean, ideietan eta ideiak aldatu direla, baina antzandia atzematen alda. Eta orduan, emaztei ematen zien paper handia, janeko, bera zen emazte oso importantea Nafarroan eta Europa guzian, zenta zen diplomazian referente bat. Garaitzai hoietatik gauza asko ulertzen lortu du idazleak egindako ikerketari esker. Hala nola, zer nolako gaitasuna zuten emazteek garaian eta zer nolako presentzia zuten antzerkigintzan. Erran dena, hori emazteak ez zutela parte hartzen antzerkigintzan, eta hori dena, ari da agertzen ez dela egia, bazirela denetan emazteak, gauza batentzat edo bestentzat, eta gero, ze burumun zuten, eta gaur egun, olerki txiki batzuk ikasteko nahiko lan dugu, eta gogoan atxikitzeko, eta milaka bertsoko antzerkiak ematen zituzten, idatziak izan gabe. Garaian ere garrantzia, begibistakoa da. Egindako lanaren ondotik Isabel Etxeberria ohartu da gure historiarekiko ezagutza falta dela. Biziki komplikatua, hemengo jantxoen izenak ere ez ditugu ezautzen, garaikoak. Eta hor da gauza asko gertatu. Ari hortatik, joan behar, gaztek eginen dute, gu baino gehiago, eziagoak dira, ikastoletan ere beste zerbait ikasten da. Aterako da, baina nire belaunaldiarentzat deus gabe gelditu gira. Beraz, ni ari horietatik joan naiz, eta bederen gauza batzuk konprenitu ditut, eta antzerkiaren inguruan ze
lorealdia den ere biziki edera da eta badira oinon askoz gauza gehiago ikasteko. Nondik gatozen ulertzea ezinbestekoa iruditzen zaio Etxeberriari. Gure denborari, gure garaiari, urgun ematen duen garaioiek, pizkundea, horbilago egiten zaigu, eta hori bai interesgarria da, eta gure historia behar dugu ezagutu, eta oraia konprenitzeko iragana konprenitu behar baita, eta antzerkia biziki tresna aberatsa da. Idazlearen iritziz, gure historia ezagutzeak gure mundua ulertzen laguntzen du. Eta astirale izanik, asteburuko planak ere aurkeztu behar dizkizuegu. Asteburu bete-betea dator plan anitzekin gustu guztietarako. Eta asteko gara arratsaldean hasiko gara Urruñan bertsolaritzarekin. Bertsoligunean 6 bertsolari gazte entzuteko aukera izango dugu. Martxele Losegi, Amaiur Aizpuru, Unax eta Ira Aizpurua, eta Aize eta Odei leku ona izango dira. Aizea dator ekimenaren baitan. Ekimen honek justuki bertsolari gazteentzako plazak sortu nahi ditu, bertso eskolatik igaro diren horiek jendaurrean kantatzeko aukera izan dezaten. Hori beraz bertsolaritzari dagokionez, eta Jurre, zer espero behar dugu gaur kontzertu dagokionez? Gaur nik plan bata proposatuko dizuet, Baionan, hain zuzen gazteek negu gaua antolatuko dutelako, Baionako Zizpa gaztetxean. Euskal Herriko hainbat talde holtza gainera igoko dira, hain zuzen Bulego, Azpeitian sortutako taldea, Sara Zozaia, Eire, eta berriki sortu den Hauen taldea. Atzo bertan, Odei raplariak eta iparraldeko beste 5 musikarik sortu duten taldearen berri eman genizuen gure saioan. Hain zuzen, Peio Lanber, Xabi Etxeberri, Pierre Zangla eta Patxi Amuletek osatzen dute talde berri hau. Jakin bar da, gaualdia arratsaldeko 7:00 hasiko dela, eta sarrera 10 eurotan salgai jarriko dutela. Eta beste kontzertu bat ere aipatzeko, Baionatik Ioldira joan behar dugu. Otxalde, Julijuo eta Iluma taldeak Ioldiko elizan egongo dira bihar 8:00 aurrera. Eta zerbait mugituagoa nahi dutenentzat, kasu honetan Iolditik kanbora joango gara, Sutagar taldeak ere kontzertu bat eskiniko duelako. Bikain, eta gero ere aipatu behar dizuegu egu berriak hurbiltzen ari direla, eta justuki Olentzero eta Mari Domingiren bisitare espero dugu larun bat eta igandenetan Lapurdiko hainbat txokotan. Haien birari ekingo diote, eta besteak beste, Bidarten, Hiriburun, Azparnen, Urruñan, Larresoron edota Baionan izango dira. Eta ez ahantz, bihar ere Baionan argitxoen azken askatzea izango dela, horrek dakarren guztiarekin. Eta gaurko saioa bukatzeko, beste plan batekin agurtu nahi zaituztegu, Donibane Loitzunen igande arratsaldean tankagelan esia urraturik Xabier Leteil eta 10 urtera giniko omenaldia izango da. Gu igande goizan itzuliko gara, betiko tenorean, goizeko 9:00 eta 10 inguru horretan, eta bitartean asteburu goxoa pasa. Aitia zuretako zeren üsten zutun haina libro bestentako. Zertako erraiten duzu adio sekulako. Zertako erraiten duzu adio sekulako. Ez dakizianik badudala amodio zuk nahi balin banaizu enukezu bestentako. Ez dakizianik badudala amodio zuretako. Zuk nahi balin banaizu enukezu Mesten